Oraingoan Josu eta Idoia zuen txanda. Zuri eta gorriz jastea Sanferminen ikurra omen da. Baita txupinazoa edota entzierroak ere. Egun batez, ausaz, hasitakoa tradizio bilakatua, urteetan errepikatzaren poderioz. Ohitura gehienak, ordea, desagertu baino aldatuz doaz, garaietara moldatuz. Zeintzu dira zuen irudikoz, egungo jaietara egokituak, ezabatuak, alaberrituak izan barko liratekenak. Lesakakoa naiz ni izatez, ta han dugu nabarian. Neskak ez dute zubian dantzatu, eta iritsi da sarian. Evoluzioz dantzatzen dute, ematen du miraria, baino genero gabeko ala, beti ezpata dantzaria. Sanferminetan zezenak nola hasieratik hor ziren, kontatzen dute eta sinistu tradizioa hori omen. Baina galdera bat otutzen zait sarri askotan, ze hemen pentsatu beharko litzake, pentsatu beharko bailitzateke animaliak zein diren. Egia erran, kontu hauetan, sortzen dira iskanbilak. Ez ditut maite, nik orain arte, animali denak hilak. Baina begira generoari, kontuan haze umilak, proportzioan entzierroetan, zenbat ditugu mutilak. Entzierroetan gizonezkoak ta begiratu bestela, maiz frontoietan eta pilotan ikusi oiden bezela, ta kontzertutan bultzaka eta sarri ukituz horrela. Batzuri aztu egiten zaie festak denonak direla. Edo kaleko
saltzaiena, pixkat kontutan hartutan, ia guztiak ditugu beltzak, eta ez aukeratutan. Guk bitartean bakarrik festa, parranda eta zurrutan. Tamalgarria da izatea, hori normalizatuta. Eta gainera gaizki erantzunta begiratu tarteka, eta kaleak kanpotarrez bai, baina beratxez beteta. Nik aldatuko nuke zalantzak gabe kezkatzen nau eta, lehendabiziko zalantza gabe etxera inorako buelta. Eta inigo zuen Sanfermietako egitarau propioa osatzera. Izan ere, uztailaren bosta da. Eta uztailaren 6-14 egunez egur, zer egingo duzuen adostu behar duzue. Bertsoi dagokionez, egunez egun programa oparoa dago. Eta hau ez gaindi, Lakubegi edo Roten Ameirunen kontzertua hemen txebertan. Peinen rondak, pilota, elektrotxarangak, pirri eta terri gaurkoan herriko. Eta noski, txandaren bat egin behar, ezta? Guztira joatea ezinezkoa. Zertara joanen zarete eta zertara ez. Gure San Ferminak 9 egun dira, lena ere topera ta nola kupira, osorik ezin bada bagoazen erdira, tirrira ezin bada bagoazen terira, bagoazen terira, bagoazen terira. Zenolako dilema guk San Ferminekin, denetara joan nahi ta denetara ezin. Hasi beharko dugu aukeraketakin, kasi konformatzen naiz gosariarekin, gosariarekin, gosariarekin. Tira, adostasun bat lortu dugu jaka, zingarra tarraultzea ta ondoan kubata, gosariaren hori ideia parta,
nere momentikoa gozaria data, gozaria data, gozaria data. Beraz batu ditugu gure asmoak, hasierako hoiek biogustokoak. Hortik hasiko gara nolako jokoak, hoiek hasierak eta gero-gerokoak, gero-gerokoak, gero-gerokoak. Horren bertze kitaldi, horren bertze jardun, ai puskaz lasaiago geunden eren egun. Tira egin nere proposamena, maia balitz lagun, San Ferminek behar dute 18 egun. Hemezortzi egun. Baina oilitzateke kriston fikzioa, hola hasi orduko azesesioa. Tamaia nahi baduzu horra presioa, zazpian guk daukagu hor prozesioa. Hortako ere izango aldugu paradan, lasai gaurko eguna prestatua jada. Roten gauean dugu nolako ikara, ordurako hautsiak guegonen gara. Antza ez dute sortu gurekin zirrara, roten haiek eta gu nolako ikara. Azken finean horrak jubilatu gara, oinez txokora guazen bersolaritara. Oraindik bortza dugu eta pixkat berden, antza bertsolariak dira zure xeden. Ni animatua nago haunitzala fede, presnagola nik jotak ikusteko ere. Haze personajean nik ondoan topa, botak nahi dituela bota eta bota. Ara iritsi gara biak aldaroka, Julen iruditu zait zuzaudela jota. Urbildu, Josu, mesedez. Ez dakit dakizuen, baina Josu izan da gure aurtengo irakaslea Tafallan abiatu dugun bertso eskolan.
Eta berarekin murgildu gara bertsolaritzaren bat-batekotasunean, bere sarman eta batez ere bere larritasunean. Beraz, ea lortzen dugun, bera apurtxo bat gaur ere larritzea. Jakin badakigu nolakoa den mundu hau, individualista, kontsumista, matxista, eta bakoitzak gustoko ez ditugun beste 11 ista gehiago. Baina baita, gutako bakoitzak dituen balore osasuntxoagoak ere badaude. Aitzitik, batzuetan zailegia da batzuekin eta besteekin gure bidea egitea. Zu, Josu, ze kontra esan dituzu? Mundura iritsi nintzen, 20. mendetik, bilaka kontraerranak izan ere aurretik, baina barrena ez dutu didazu hain kolpetik. Munduan birakan abil ia ez dakit zergatik, zerbait utzi nahi ta ezin ta beti ezkerretik. Gero arropa erosteko sarri Amazonetik, gero arropa erosteko sarri Amazonetik. Irakasleak badauden, onak eta hobeak, sarri sartzen dituztenak, ordu estrak dobleak, nik klasean eman izan ditut bai dotoreak, diskursoak, potoloak, eta pentsamoldeak erakustezko badauzkat, eta beti adoreak. Gero ez kuestionatzeko dauzkadan baloreak, gero ez kuestionatzeko dauzkadan baloreak. Aurrerakoia naiz eta batzutan informalan, la sexta noche ipini oidut nik bere alam. Ferrerasek egiten dun programa espezialan, berez sentitzen dudana izaten da normala, baina dakit ia dena eginikan dudala. Denek ikusten nauteta gizon zuri bezala,
denek ikusten auteta gizon zuri bezala. Gutxitan ikusten duzu elkar, baina San Fermietan urtero uztailaren 11an bazkari bat antolatzen duzue, elkar ikustearren noski. Urte bakoitzean zuetako baten etxean izaten da bazkaria. Zu, Inigo, aurten bazkaria antolatu bari izan duena zara. Dena ongi ateratzea nahi duzu. Bi egun daramatzazu sukaldatzen, plater bereziak prestatzen, etxea txukuntzen, urrengo urteetan detaile guztiekin prestatutako bazkari gozo hau gogoan izatea nahiko zenuke. Josu, zuri lagunekin elkartzea gustatzen zaizu, baina urtero gaizki pasatzen duzu bazkari hauetan. Oso arraroa zara janariarekin, arrautza frijituak, patatak eta makarroiak besterik ez dituzu gustoko. Ez duzu nahi gainerakoek horretaz arduratzerik. Zu Idoia, atzo guztaien 10ean, parranda ederra egin zenuen. Gau pasaz, atzoko arroparekin, eta oraindik irauten dizun mozkor puntu batekin agertu zara. Zu, Julen, urte osoa egun hau itxaroten pasa duzu. Idoiaz, maite minduta zaude. Urtean ikusten duzun une bakarra da bazkari hau. Horregatik, dotore, agertu zara. Berdin dio, Idoiak zer esaten duen. Hau zabali zaude, Idoiari begira une oro. Lagunek eta Idoiak bera ere, dagoeneko konturatu dira. Beraz, laurok, mai gainean zaudeten, bazkaria eta bazkaria astear dago. Nola bukatuko da? Bertze urte bat pasa da behingoz, ta Idoia hemen da ara. Parranda usaia ekarriaren neretzat kolonia da. Kroketa batzuk ta makarroiak eta patata tortilla. Ze pozik denak elkartu gara horra menu infantila. Gaurkoan berriz parranda eta topera nahiko nukenik. Ongi bazkaltzen ongi hasteko ez ala etxe hontan kubatari. Julen dotore torri zaigu eta honetik da irten. Inigoritan iri ez dibu kasu zipitzik egiten. Urteko tripa pisutxuena izan oidut nik benetan. Ahoarekin ta begiekin jaten dut egun honetan. Idoiak etorri ta eskatu dit nonbait naizula kubata.
Julen kubatentzat pres daukago, baduta dantzari planta. Ta Josu sobratuz gero zuri arrautza okroketa bat, lasaini jango dut ze gaur hemen kristoren resaka dauka. Nire menua osatu oidan, batzutan nahiko kostatan. Urrena obedugu hartzea, oinez gunean bokata. Oinez gunera joan gaitezen, pentsatu ezkero obeto. Txutxin dagoan, taidoiarekin agarrau bat dantzatzeko. Oinez txokora joan nahi dutela, bere oiu eta hotsa. Urte osoa hau prestatzen, ta saltoka daukat bihotza. Julen parean eseri zaita enuen uste inola. Urtero bezela daukat aurten, hor lerdea dariola. Bai ni ere horrela dagola, egina naiz konturatu. Beraz, hobe dugu ez elkartu, eta ohiturak aldatu. Urte bat pasarren, beretzat ez da pasatzen denbora. Oinez txokora joan nahi dut baina, oinez txokoko txokora. Antza lerdera dio zegoen ezin zikeken bestela. Hasiera baten pentsatzen nuen makarroien gatik zela. Mutil guztiak baboso utxak arritzeko ez da ara. Benga altxatu mundu guztia eta guazen parrandara. Gure ohitura hau aldatzean asko dugu komenin. Egia erran gaizki pasadut, pobre de mi, pobre de mi. Bera emango diogu gure saioari, eta nola ez, ba, bertsolariaren agurrarekin. Baina aldez aurretik eskerrak eman nahi dizkizuegu gerturatu zareten guztiei, Oinezeko antolakuntzari, eta nola ez, zuei lauroi. Eta, bueno, besterik gabe esatea, bukatzerakoan hemen ba, jarraitzen duela, bestelako kontzertuak eta abar ditugula, bale? Beraz. Haze giroa begiratuaz, erdira eta ertzera. Foruen plaza, oinez txokoa, batera eta bertzera. Gustora etorri naiz Iruñera, bertso batzuk kantatzera. Nola egin dudan ez dakit baina nere iritzia hortxe da. Lagun berriak egin baditut, gustora noa etxera. Gustora noa etxera.
Astindu dugu mikrofonoa, astindu dute eztarria, mugitu dugu burua eta mugitu dugu gerria. Oinez txokoan elkartu gara, elkartua da herria. Segizazue euskeraz fuerte, ta gora Euskal Herria. Segizazue hola plaza hauek eskaintzen, gupozik etorriak esan dugu guazen, gauzasko utzi behar ditugunez atzen, jarraidezagun festa guztia aldatzen, jarraidezagun festa guztia aldatzen. Resaka pixkat badut, dena erran behar badam, argatik kantatzeko banuen ikaran, baina tartean jartzen bazaigu euskaran, berdin da ze eremu eta ze baiara, behar izan ezkero horre gongo gara. Beno, ba, gaur hemen elkartu garenok, esango nuke egin dugula bi arrazoiren gati. Ba, batetik, urriaren 16an, Tafallan antolatuko den Nafarroinez sostengatzeko, eta bestetik, ba, bertso saio polit batez gozatzeko. Horregatik, ba, ze aurretik, eskerrak eman nahiko genizkieke, hau guztia posible egin dutenei. Nola ez, Nafarroinezeko antolakuntzari eta egun hauetan guztietan, auzolan txalogarrian hau aurrera ateratzen duten hoiei guztiei. Baita, zuei, ez, ona etortzeagatik, eta nola ez, entzulei ere. Beraz, eskerrik asko, Julen Zelaieta, Idoia Granizo, Iñigo Ibarra eta Josu Sanjurjo. Eta, ba, behin, guk, zuek, agurtu zaituztegula. Bueno, ba, behin guk zuek agurtu zaituztegula, orain zuen txanda da agurra botatzeko. Errutina bete erritik irten, eta ze topatuko zaila da jakiten. Iruñean giroa dago irakiten, saia gaitezen nola gaigaren jakiten. Hemen erditik saio goxo bat ereiten. Ama
amaika urte utzi nuela. Naparroko txapelketa ta zortzi urte aurkeztu nintzen azkenekoan taldeka. Inor badabil berriro hemen zertan nabilen galdezka. Seme alabek ikus nazaten ilusioa duteta. Ahotsak uzten badit egiten orain mila adierazpen. Entzuna dauka temperatura gutxika doala azten. Ta oinezen txokoan igo zaigu atoan nola hotza undirik ezten. Nahiko genuke gure bertxoekin pixka bat blaitu zaitezten. Nahiko genuke gure bertxoekin pixka bat blaitu zaitezten. Bostegunez ibiliz Lesakan luzaron, Iruñara etorri ta berrogei gradon. Gaur goizean atera da zebada gagon, baina zezenketez gain bertsoa badagon. Agian guk daukagu arrisku gehiago. Agian guk daukagu arrisku gehiago. Baizik eta zutitu Laura mesedez. Eta Laurori eskatu nahiko genizueke kontatzeko bertso bana dendabizi Nafarroinezen inguruan duzuen lehen oroitzapena. Eta bigarrenik, beste bertso bat duzuen azken oroitzapenaren inguruan. Zen bizitzea. Lehenengoan noiz izan zen lehendabiziko galdera. Jaburua joaten zait noski ta falla aldera.
oso txikia, ni txikitxoa, pentsatu zazu ezera. Oroitzapena aspaldikoa, adinarekin batera. Ni ere txikia nintzen, eta ordoa nirea. Gauean lenguzuekin, partekatu maindirea. Ta nola altxasun bizi, oi nintzen han bizi zen bakidea. Denok batera, denok ta denok oinez egin genuen olaztirako bidea. Nere lehenengo oineza argiki ez dakit noizen, baina gaztetu bezala hasiko nintzen sasoitzen. Bianaraino hurbildu ginen, zortzitan goizerik goizen, ta egia erran egun guztian erdia ez dut oroitzen. Altsasukoa gogoan daukat ta begirunean, kuadrillakoenen gizan bazeuden nahiko umean. Pirrista porrosta marimotots genitula urrunean, egun osoa pasa genuen aurren karroen gunean. Aurren karroen gunean, gure beso, gure garro, lizarraruntza bituta, gure ipar, gure erro. Gu bitikita ibili ginen, oso pozik oso arro. Kobitz xomorro bazebilenan, ta gure nahiko xomorro. Ezaguna da oineza, urri partean duguna, ta urrian izaten da ferietako jarduna. Altxasun izan zen azkenean, irten zen bertan laguna, ta oinezean eman genuen ferien biarramuna. Lesakan jantokitxo bat hori genuen desion, ta guraso elkarteak lanean zenbat pasion. Urte osoan mila bilera, azkenik ze negozion, diru pixka bat atera genun,
eta hiru lau dibortzio. Altxatu mesedez Julen eta Idoia. Zuk, Idoia, bidai luze bat egitera baki duzu, Latinoamerikara. Motxila hartu eta bertatik autostop egiten bidaiatu nahi duzu. Eta denbora luzez bidaiatzen zabiltzala, egun batean, errepiderdian Julenekin topatu zara. Julenekin eta bere furgoneta hippiearekin. Berak nahi duzun tokiera emango zaitu. Baina, 20 kilometro egiten hasi zarete eta hirugarren aldiz izorratu da furgoneta. Atzean utzi nuen aspaldi altxasu, ta Perutik barrena biogoaz aizu. Nere zain gelditzeko agertu zarazu, teknika aurpegia ikusi aldidazu, teknika aurpegia ikusi aldidazu. Artu zatut ideia, zelako bikaina, jada hiru aberia egin ala jaina. Eskatzen dizutaren pazientzia tamaina, nere furgonetakin nik daukadan aina, nere furgonetakin nik daukadan aina. Naizta hasieran Julen oso, Julen ideia ona zen, 20 metro ere ezin biok utzi atzen. Dio hipiak beitu ze pozik goazen, ta eta gero ez daki gurpilik aldatzen, eta gero ez daki gurpilik aldatzen. Neska, bizitza ez da tristea ta itxa, nita Kalifornia gustora gabiltza. Zertako aserratu hor nere baldintza, bertzelare ederra ez alda bizitza, bertzelare ederra ez alda bizitza. Zurekin nagonetik gutxiago tira, ta oporrak hain lasai bizi behar dira. Beste 20 metro ta jo Julen begira,
Nun baitetik hankea irtetzen hasi da. Nun baitetik hankea irtetzen hasi da. Ta itzaliko dela agian demagun. Alferrik kezkatzea txarra dugu egun. Gitarra atera ta kantu batzuk lagun. Norbait pasatu arte itxaron dezagun. Norbait pasatu arte itxaron dezagun. Leioa ezin igo, tatean partxea, ezin osorik pasa, edo zein batxea. Ta orain kitarrarekin demora galtzea, nahi alduzu hobekin nik neukidatzea, nahi alduzu hobekin nik neukidatzea. Nere California nerea da tira, eskuak bolantetik enitzazu dira. Eta aurrera begira, neskatxa motiba, bizitzazken finean biegun baitira, eta ezkara helduko la urrutira. Iñigo eta Josu. Urteak pasa ditugu borrokan guri ikurrak eta guri hizkuntza Sanfermietan kaleratzeko. Behar duten presentzia hitzez eta ekintzez izateko. Gaur, 2022 uztailaren 11an zuebiak Foro Enparantzan zaudete. Aurten jarritako 12/8 metroko Nafarroako banderen aurrean. Zer egingo duzue? Grado daude zenolako pila, egun atera da oso baoro bila, bertara gerturatu hau da marabila, jarri gaitezen bertaritzalaren bila. Eguzkiak itzala oiduen ez txeden, ona etorri gara gubiak xelebrem. Zer nolako bandera dugun ala feden, kasikan tapatzen du Enparantza eren. Bertara gerturatu gara oso fuerte, ta gustora gaudela nik esan ezake. Itzala badaukagu hemen bete-bete, baina etzaiaterako hau euso merke. Egia erran beroa dagon sargorian, freskatzea genuen gure teorian, ikurriñak badaukaze kategorian,
baina baute dakigu gure historia. Guk ederki dakigu haiek ezin jakin, antza ez dire moldatzen ederki gurekin, eta hemen gabiltza orgo banderakin, ta lagundu dezagun kamiseta hauekin. San Ferminetan dugu guztia politan, gure pañulua ta galtza, galtza denak jantzitan, baina herria ez da, baina herria ez da egiten banderak jarritan, baizik egunerota gutxika, gutxika. Baina etorri gara bertara korrika, ta ez dugu hartuko ikurrarrika, herria egiten da gutxika, gutxika, esate baterako txuritan jantzita. Herria egiten da alerikan alem, guzti guztiok bizirik gabiltzan seinalem, segi dezagun dantzan kalerikan kalem, orain trago txiki bat Nafarroan alde. Zenda lagun berriak egitea. Horretan, eman duzue, zuek laurok gaurko goiza. Nabarreriako, plazako iturriari, bueltaka, pote bat bestearen etxean, jende berria ezagutzen. Orain, beste hiru hauek ezagutu dituzula, zer esango zenuke bakoitzaren inguruan. Eta zer erantzungo zeniokete zuetako bakoitzak berari. Hortaz, gota ezazu bertso bana Julen, bakoitzen inguruan, eta zuetako bakoitzak berea erantzun ondotik ihardetsi dezaiola. Josu izeneko mutil gazte bat heldu da plaza erdira, ia lurretan topatu eta ni mutil hortaz kupida, kalimotxoak takainak edan, ta edan ta horren neurrira, ala itortu dit Iruñakoak San Fermin onenak dira, ala itortu dit Iruñekoak San Fermin onenak dira.
egia erran topatu nauzu. Lurrean ta nahiko grogin, lesakatikan etorria naizta bertan nahiko historin. Azen olako giroa dagon, pasatu dut agitz ongi. Askoz hobeak ditugu Julen, baina ez erran inori. Askoz hobeak ditugu Julen, baina ez erran inori. Gero neska bat urreratu zait, mutil bat baino nobeto. Erran dit zerbait, erran nahi dizut, taiskinera joateko. Nik pentsatu dut, joe gaur Julen ligoteoa kompleto. Proposatu dit, motxilak hartuz, abenturara joateko. Proposatu dit, motxilak hartuz, abenturara joateko. Naiz eta Julen hasieran gaur, ipini zaitudan sutan. Nire asmoa zen joatea altzelarik lekutan. Batzu motxilak hartuta joaten naiz, jarrizkero sudur puntan. Inork ez daki baina apur bat hipia naiz ni batzutan. Inork ez daki baina apur bat hipia naiz ni batzutan. Gero Inigo ezagutu dut, gainean zuen epela. Bertxolaria omen zela eta berriz bueltatu omen zela. Herri kirolak daude guerdian, ta gero erranditu onela. Foruen plazan dagon banderaz maite bindu egin dela. Foruen plazan dagon banderaz maite mindu egin dela. Foruen plazan omen zegoen bandera erraldoitzarra, isa horta urbildu eta bota diot irriparra. Ta esan diot, kontxo ai Julen, omen zara beratarra, eta bersotan egitea da orain nahi dudan bakarra. Eta bersotan egitea da orain nahi dudan bakarra.